nahi du, aurrez badakite pixkat kalkulatzen gizartean nola dago. Hau da pandemiako astea. Etxera joan gineneko aste hura. Hau da Inglaterrako bat, baina bueno. Ikusten duzue, astean zehar kurba goian dago eta asteburuan gutxiago. Ez dagoelako industriarik. Urdina da urte normal bat, eta naranja da pandemiako urtea. Ikusten duzue, gauetan gutxi gora bera berdin konsumitu zen. Hemen falta da industria. Eta denok etxean gaudelako. Ikusten duzue. Orduan, hau herrialde guztietan nahiko antzekoa da. Hemen berandu bazkalduta faltzen degulako pixkat eskubira mugituta dago kurba. Baina normalki Europa guztian antzeko kurba bat izaten. Herrialde bakoitzetan, bere kontrol zentruetan kalkulatzen dute, bestera. Orduan, orain, urte batzutatik honuntza, energia berriztagarriak sartu dira. Eta horrek, gauzak komplikatu egin ditu. Eta horrek bi alderdi dauzka. Lehengo erara kontrolatzen zekitelako ez da gustatzen berria sartzea, eta gero gainera, ekonomikoki negoziatzu dituko zailelako betiko zentralen, horiek ere ez dute nahi asko sartzerik. Eta guzti horrekin, energia berriztagarriak pixkanaka sartzen joan dira. Claro, horrekin, behar da berez, sorkuntza batez ere gordetzeko, energia gordetzeko tresna berriak sortu behar dirateke. Sorgailuai adaptazio teknologikoak egin behar zaizkie. Eta hori dator gure ikerkuntza. Aurreikuspenen garapena hobetu egin behar da, bezperako prebizio horiek hobetzen joan behar da. Konexioa falta zaizkigun Frantziarekin. Araudia aldatu egin behar da, eta hortan Espainia berandu dira, eta itzalaldian arazoetako bat araudia zaharra zegoela izan zen, eta gero plangintza ere aldatu egin behar da. Behar da goi tentsioko lineak handitu egin beharko dira, eta banatzeakoak ere bai. Hau da, mix energetiko deitzen zaionan gazteleraz. Energia mixa. Ordu bakoitzean, gure elektrizitatea sortzeko, ze zentral dauden martxan. Ikusten duzu kurba horia da konsumoa, orduan goizean, ia beti konstante dagoen hau nuklearra da. Horiak ziklo kombinatua. Urdinak dira hidroelektrikoak, urarekin elektrizitatea sortzen duten zentrala. Ikusten duzu hau eolikoa. Eta eguerdian, sortzenetik aurrera, hau guztia fotovoltaikoa da. Hau da, eguzkiarekin energia sortzea. Eta gero, fijatzen bazat hemen goian, sobran dago energia. Energia hori egiten da hemen behan marrazten da. Pasatzen da Marruekosera, Frantzira, Portugalera, eta baita erabiltzen da, ura berez goiko presatara eramateko. Horrek energia behar du, eta orduan berez ura goiko presara eraman, eta berero hidroelektrikoak prest egoteko. Eta guzti honi, gainera ekonomia sartzen zaio. Orain arte ikusi duguna dena teknologikoa zen, baina orain ekonomia etortzen zaio. Eta ekonomia nahiko komplikatua da. Zer sistema lehen regulatua zen. Gobernuak dena arautzen zuen, baina liberalizazioa etorri zen. Eta orduan, momentu hontan, sortzaileek merkaturatzaileari komerzializadora, baitzen zionari, saltzen diote pixka bat, busketa bat, eta konsumitzaileek hortik erosten dute. Baina konsumitzaile handiak merkatutik eta sorkuntza handiak ere merkatura saltzen dute. Orduan, elektrizitatea badator sortu, garraiatu, banatu eta gu konsumitu, diruan guk ordaindu, banatze sareari zati bat ordaindu, garraioari beste zati bat ordaindu eta azkenean sortu duenari iristen zaio. Orduan, hori konplexua da. Gainera, nola erabakitzen da zer zentral arituko diren une bakoitzean hori sortzen. Horretarako daude operazio prozedurak. Hau da, gauzak ezin dira improvisatu. Une oro oso garbi eduki behar da, zerbait gertatzen bada, zer egin behar da. Eta hori legeetan jarrita dago. Deitzen zaio procedimientos de operación, erderaz, operazio prozedurak. Energia berriztagarriengatik horiek aldatu egin behar ziren, eta guztiak ez zikoazten nahiko azkar. Oso famoso egingo da PO6 hau.
2000 urtetik aldatu gabezean. Eta orduztik, berriztagarri pilo bat sartuta zegoen sarean, eta gero nabaritu izan da falta hori. Orduan, nola erabakitzen da ze zentralek sortuko duten energia? Horretarako dago PO2 bat, horren aldatu egin dutena, eta orduan, bezperan, une honetan, adibidez. Red elektrikak egin du biharko kurba berdea. Hori egina dago. Gero, kalkulatuko da, kontratu luzeekin zenbat potentzia negoziatuta dago. Kalkulatu da, bihar zenbat haize eta eguzki egongo den, eta orduan gutxi gora bera, berriztagarriak zenbat sortuko dute. Eta orduan, OMIE izena duen erakundeak, Organización del Mercado Ibérico de la Electricidad, esaten du, horren, bidali zuen ofertak. Nola sortuko duzuen, zenbat eta ze dirutara. Eta enpresa handiei esateie, hala, bidali zuen beharrak biharko eta zenbat pagatzeko presa zaudete. Eta horrekin, egiten da, begira, hemen daude, merketik garestira jartzen dira sorgailuak. Elektriz, nola haizea ez da norrendu behar, oso merke eskaintzen dute eolikoek. Eta aldiz, gaza edo beste teknologia behar dituztenak garestiago. Jartzen dira, eta grafika egiten da. Eta gero, konsumituko dutenak, hau dira, konsumitzale handiak, normalki garesti pagatuko dutela esaten dute, eta beste batzuk merkeago. Ordu laurren bakoitzean horrelako grafiko bat egiten da, eta hau da, kasazioa detzen zaiona, kito. Hau da, sortu eta konsumituko dena bihar. Eta hau pagatuko zaie, diru hau. Hor gelditu den, azkenengo sorgailuak esan duen presioa, hau da kobratuko dute. Eolikoak esan du zeron salduko duela, azkena sartu denak esan baldin badu, 5 zentimon ordainduko duela megabatioa, denek 5 zentimo kobratuko dute. Hau, lehenago, algoritmo batzukin egiten zen, ingeniariak egiten zuten garaian. Gaur egun, ekonomilariek eta merkatuak egiten dutelako, bakoitzak nahi duen prezioa esaten du. Prezio hori, behar bada, ez da egitazko prezioa. Hau merkatu bada, bakoitzak bere ofertak egiten ditu, bere kalkuluak eginda, badakite gutxi gora bera orduero zenbat prezio eskaini, eta horrekin eskaintzak egiten dituzte. Eta prezio hori fijatzen da, eta hori da, hau edenak izango dira, ordu jakin hortan sortuko duten zentrala. Orduan, gero, hori ekonomia gutza da, red elektrikak kalkuloak egiten ditu, hori posible izango den. Ze, lineak puskatuta baldin badaude, zentral batek ez du sortuko. Ez ezin du pasa gero energia zarera. Bigarren txanda da, red elektrikak bere ordenagailutan kalkuloak egiten ditu, hori posible izango den, eta bestela aldaketak egiten ditu. Eta gero baita ere, zentral batzuk deitzen dira, badaezpada. Orduan, badaezpadako batzuk gelditzen dira itxaroten, bihar zerbait gertatzen bada beraiek sartzeko. Eta ordaintzen zaie, badaezpada egoteagatik, eta gero benetan sortzen badute, hori ere bai. Baina badaezpada egoteagatik, kobratu egiten dute. Eta gauza gehiago egiten diagunean zehar, baina horrez naiz gehiago egiten. Hau izango litzakeak adibidez, itzalaldiaren bezperan, ordu ezberdinetan ze prezio egin zuten. Ikusi, hemen eguerdian, prezio negatiboa atera zen. Guk ez dugu negatiboa pagatzen. Hau da, egunean bertan zer gertatu zen. Zer gertatzen da? Sorkuntza dago hemen. Coste de la energía en el mercado diario. Baina gero horrei jarri bertzaio por ajuste. Pagos por capacidad. Badaezpadako zentralei ordaindu behartzaile. El operador del sistema, hor lan egiten duten guzti ordaindu behartzaile. El operador del mercado, ekonomilariei ordaindu behartzaile. Garraio sarea mantentzeko ordaindu behar da. Banatze sarea mantentzeko ordaindu behar da. Eta gero, beste hainbeste. Eta baita ere, neurgailua pagatzen dugu. Gure fakturan, gainera, IVA dauka elektrizitatea. Guk ez dugu sekula zero edo nera.
Espainia Pirinioetatik Frantziara konektatuta dago, Marruekosera ere bai, eta Portugala ere bai. Eta hori dira oso tentsio altuko lineak. Ben ikusten dezue, Irun, Arkale, Hernani. Zer gertatzen da? Hau oso gutxi da, Espainia momentu honetan sortzen duen elektrizitate guztirako. Askatasuna dago Europa guztian saltzeko, baina ezin bada pasa, ezin da saldu. Zer gertatzen da? Linea gehiago behar dira, baina inork ez du nahi bere mendietan, gure bailara eder honetan linea gehiago eta torre gehiago egiterik. Orduan, oso zaila da hori berritzea. Orduan, alternatiba izan da momentu honetan Kataluniatik itsaso azpitik konexio bat eginda dago, eta 2028-rako egingo da beste bat, hemen itsaso azpitik Lemoiztikan Frantziara izango da. Europak kalkulatuta dauka konexio hausen bat izan beharko lukeen, eta ez gira iristen. Momentu honetan, momentu batzutan, ez da gehiago sortzen berriztagarria ezin dalako pasanlinean. Hemen ikusten duzuen, Bizkaiko golkoan 2200 megabatio pasako dira. Konektatzen dira. Eta hau gaia gure itzalaldieko eguna. Hemen ikusten duzuen nola zegoen, sorkuntza ezberdina. Hau, red elektrikan oso erresa da ikusten. Gaurko ere ikusiko genuke, sartuko baina. Nola sortzen ari zen, eta gero, zer gertatu zen. Orduan, orain ondoren hori azalduko dizue. Ikusita sare elektrikoa zenbat zati dituen, zenbat alderdi ezberdin dituen eta nola kudeatu behar den, egun hortan zer gertatu zen. Zer gertatu zen, dena bentzat. Horretarako 3 txosten erabili ditut. Informe bat egin du gobernuak sortu zuen lantalde batek. Eta honek 2 talde dauzkazpian. Bat da, ziberseguridadea aztertu duena, egun hartan irratitik eta deikusi daten, hau atake bat izan da. Ez dut uste. Espainia guztian batera gertatu da, esan digute beste tokietan argia falta dela. Gure eskolako zuzendariak hitz egiten ari da beste ikastegietako zuzendariekin denak daude argirik gabe. Gogoratzen zaten nintzen duten unearetan? Bai. Gure eskolan, eta gero, eren bat gelditu zen argiarekin. Bestean itzalita gelditu zen. Gure eskolak larrialdietako sorgailu badauka. Hau da, argiak baten denean, eren bat konektatuta gelditzen da. Hau, ospitalek ere badaukate. Ospital bat, operatzen ari bada, ezin da argirik gabe gelditu. Edo gaixoek oxigenoa behar badute konektatuta, ezin dira oxigeno gabe gelditu. Orduan, badira legez, eraikuntza batzuk, eduki behar dutena. Gure eskolan entzut esan, diesela nola sortzen ari zen argindarra zati batetan, eta bestetan ez. Txosten honek aztertu du ziberseguritatea. Itzalaldia etzan atake bat izan, baina etorkizunean hori ere aztertu. Ikusi daiteke Ukrainian zer egiten ari da Rusia. Argirik gabetzen ari da zonalde batzuk. Hori gerrako instrumento ez da legezko, baina erabiltzen ari. Eta gero beste zati bat, aztertu zen funtzionamendua. Orduan, ekainean azaldu zen txosten hau. Datu pilo bat erabili dituzte, 20 milisegundu gordetzen dira datu pilo bat. Horrekin, ikusi daiteke zer gertatu zen. Momentu honetan dauzkagun txostenek ez dituzte kulpak zehazten. Inorez pausatzen ezatera kulpak zenien izan zen eta ze zatitan. Momentuz dakigu, hau eta hau gertatu zen, une honetan. Gero ere etorriko dira epaiketak, zer jendeak diru asko galdu zuen, eta momentuz dakigu zer gertatu zen. Baina, nola, konfidentzialtasuna gordetzeko obligazioa daukaten, txosten hau ikusten badezue, rotularen beltz batekin tatxatuta daude, orduan. Halako ordutan, zentral batek hori zen, eta izena tatxatuta dago. Jertzen naranja daukan neska bat, hile fiskurrarekin, nano dakigu zen da, ez da? Zentraletan esaten daizute, Extremadurako zentral bat, 500 megabatio sortzen dana dakite ze zentral. Baina tatxatuta dago, legeak ala eskatzen dut. Hau da, txosten bat, gobernuko adituek egin zuten txostena.
Beste txosten bat egin du Red Elektrikak, aztertzeko zer gertatu zen. Red Elektrikak esaten du, gauzatxo asko gertatzen direla egunero gure sarean. Eta horretarako prestatuta daudela. Deitzen zaio el criterio N-1. Orduan, beti gauza guztiak egiten duzte pentsaturik, zerbait falta bada, edo zerbait fallo egiten bada, zer gertatuko da. Baita, N-ken bi ere. Batzutan N-2 ere preparatuta daukate. Baina egun hartan gertatu zana, N-ken 12 izan zen. Fallo pilo bat eta gertakari pilo bat, bata bestearen ondoren gertatu ziren, eta guzti horiek ezin izan dituztela egin. Orduan, beraien txostena da fallo guzti horien azalpen teknologiko bat, tekniko bat. Hauek, ekainaren 18 atera zuten. Eta gero dago Entxoe. Entxoe da, Red Elektrika bezalako konpainiak Europa guztian elkartzen dituen erakundeak. Eta orduan da, European Network Systems Operator of Electricity. Niri irratian galdetu zidatenean, inoz jakingo dugu zer gertatu zen? Zanen, bai, ze interesa dago jakiteko zer gertatu den berriz gerta ez adi. Eta horien barruan, Europako sareak kezka hundiarekin ikusi zuen zer gertatu zen Espainian. Eta gainera, larritasun maksimoko gertakizun bat izan zen, 3. eskalakoa, eta orduan, horrek obligatzen du txostenak eta ikerkuntzak egin behar direla sarean. Legeak horrela dio. Eta orduan egin zuten, maiatzaren 12an hasi ziren eta azaroan azaldu dute. Denok pentsatzen genuen, Entxoek kulpak zehaztuko zitula eta ez da osatu. Orduan, egin dute beste txosten bat, gertatu ziren gauza guztiak orduekin eta grafikoekin eta oso txukun azaldu dute, baina kulpak udaberrian azalduko dituzte. Ikusiko dugu, gertatzen den ez. 3 txosten hauekin, ze gertatu zen azaldu dizuet. Orduan, gertakari oso larria izan zen dena kolapsatu arte. Red Elektrikak 12 gertakari jarri ditu, eta 3 txostena gutxi gora bera ados daude esateko 5 fase izan ziren. Bana, konturatu zaitezten, azken batean, 12 terdietatik, 3 minutu gertatu zara dena, azkena bakarri sufritu genuen, 3 minutuan gertatu zen. Orduan, egoeraren gauza garrantzitsu bat, Espainiko sareak saturatuta daude. Badaude hegoaldean fotovoltaiko asko instalatuta, saturatutako lineatan konektatuta. Beti ezin da sortu nahi dugun guztia, ezin dutela porti pasa. Gertatzen ari da Extremaduran, Cádiz inguruan, hemen eolikotan gertatzen ari da, haize asko daukatelako tarifan, hemen ere gertatzen ari da, Ebro ibaiaren inguruan, eta Galizian ere bai. Hori, egoera ikusteko nola dagoen. Gero, bezperan, kasazio egin zuenean omiek presioa jarri zen, eta 10 zentral termiko, hau da, gasa, ikatza edo nukleara daukatenak, gelditu ziren badaezpada 10. Kalkulo batzuk egin eta 10 zentral behar ziren, badaezpada. Baina arratzateko 8 batek esan zuen, nik bihar ezin dut funtzionatu. Fallo bat izan da, bihar ez nahi zegoen. Hori jakin da Red Elektrikak ez zuen beste bat deitu. Pentsatu zuen 9 konponduko zuela guerdia. Hori batzuk botatzen diote Red Elektrikari esanez erabaki txar bat hartu zenuen bezperan. Beste, gero gauza gehiago. Orduan, goizaldean hasi zen herrialdea jeikitzen, esnatzen, zentraldanak martxan zeuden, fotovoltaiko horrenik ez, dago ezan, zegoelako. Goizeko 6 arte tentsio aldaketa txiki batzuk izan ziren, Frantziarekin kanbio batzuk egin ziren, dena ondo. 6 eta 9 artean oszilazio txiki batzuk ikusi zion Europan, baina normala omen da, gertatzen omen dira. Eta 9 eguzkia ateratzen haste da, eta fotovoltaikoa, pixkanaka, gero eta gehiago sortzen ari da. Orduan beste zentralek gutxiago sortu behar dute. 9 ikusi dira aldaketa batzuk tentsioan, baina, nahiko normalaren barruan sartuta zegoen, eta orduan 9
frekuentzia ere aldatu zen, baina egunorekotasunaren barruan izan zen. Orduan, egun normal bat zetorren, bai? Hemen ikusi daiteke nodo piloto, hau dira, sare barruan oso importanteak diren 7 leku. Ikusten duzu hemen dago Hernani. Hernaniko 200 kilovoltioko puntua ere neurtuta dago. Eta hauek dira, beraien balioak. Kilovoltiotan, hor da. Onar, tentsioak gehienez 100% desbideraketa izan dezake. Onartzen da tentsioa 375 eta 475 kilovoltio tartean egotea. Ez du justu 200 kilovoltio izatea. Hau normala da. Onargarria. Legeak ala diola. Gero, hemen ikusten ditugu puntu hauek, zen diran, Katalunian ere badaude beste batzuk, hemen erdian ere bai, eta Portugal eta Galizian ere bai. Hau da, behartean. Uste duzu hemen egontzan aldaketa handixemak bat, hemen beste bat, baina limitea edo, hau da, hemen barruan dabilen bitartean, ondo dago, tentsioa. Eta hauek dira, 220 kilovoltioko beste korapilo batzuk, hemen aldaketa badago ordu honetan, beste bat, aldaketatxo batzuk gertatu ziren, eta orduan, 10 erditan 4 kilovoltioko tentsio gora berat egon ziren, baina hori ez da, 4 kilovoltio ez da ezer garen dintzat. 11 eta 3 beste bat, 11 eta 22 ere bai, eta 12an, ordu, PO guztiak, lege guztiak betetzen ari ziren. Eta 0,2ko maiztasuneko aldaketa batzuk bat zeuden, baina ondo. Ez ertetzen esaten egun hori txarra izango zenik. Eta hasten da dena 12 eta 0,3 minutuan. Hori da lehenengo fasea. Oszilazioen fasea. Orduan, ikusten da, zentral batek sartzen duela 0,6 maiztasuneko energia zarela. Eta hau sentitu zuten, Oporton, Frantzian ere bai, eta Alemanian ere sentitu zuten. Orduan, Ensoeko txostenak hango irudiak ere atera ditu. Orduan, ikusi zen, zerbait, oszilazio handia sartzen ari zen. Horretarako, jazta, zekoelek esaten du, zer egin behar da? Hau eta hau. Egin behar da, transmisio linea gehiago konektatu, hau, elektrizitatean baldin badakizue, honek tentsioak etxe egiten dut pila bat. Frantzira saltzen ari zena ere pixka bat jetxi egin zuten, eta HVDC konexio horiek, itxaso azpiko konexioko ere pixka bat jetxi egin zuten. Orduan, hemen saltzen da garrantzia, zentral ezberdinek nola kontrolatzen duten tentsioa. Betiko zentralak, beti ezagutu izan du zirenak hidroelektrikoak, termikoak eta gaseskoek, nuklearrak, gaitasuna dakate, maiztasuna eta tentsioa biak kontrolatzeko. Baina berriztagarriek tentsio kontrola berezia daukate legez horrela behartu zaielako. Eta orduan, ez dute ondo kontrolatzen tentsioa esan dezagun. Potentzia faktorea erabiltzen dute, baina ez dira libre tentsioa ondo kontrolatzeko, nola baita esan dezagun. Orduan, esaten bazaio gutxiago sortu zazu, berriztagarri bati, tentsioa ere gutxiago kontrolatzen du. Eta hemen arazo bat gerora hortik etorri zen. 12 eta 16an beste oszilazio bat gertatu zen, beste zentral batetan. A-zentrala deitzen dioten, boligrafo beltz batekin tatxatu dute izena, baina dakigu, Badajoseko zentral badala, 500 megabat sortu dezakeena, momentuetan 250 sortzen ari zena. Red elektrikak behiratu du, sarea ondo zegoen, oszilazioak bere barrenetik etorri ziren. Ikusi beharko da zerbaitik, barrenean akatsa izan zen fotovoltaikoak. Eta, hori ere, bigarrengo hori ere, lortu zuten konpontzean nola gai. Eta, 12 eta 20an, beste oszilazio txiki bat gertatu zen, baina Europan asko gertatzen den oszilazio bat omen da. Gehien bat, Turkian da Espainian sentitzen den aldamenetan eskinean daudelako, hau da, pasakalian goazenean ezela azkenengoa pixkatorle ditzen dela. Hori, baina hori ere kontrolpean zegoen.
Orduan, berrez berdina egiten jarretu zuen zekoelek, linea gehiago jarri, Frantziatik gutxiago saldu, eta Portugalera ere gutxiago saldu. Baina, klaro, hau honek, berriztagarriak dauzkagunean, tentsioa ez du laguntzen kontrolatzen. Eta une hartan, ekonomikoki alazelako, fotovoltaiko gehiago zegoen kontentatuta. Orduan, tentsioa hasi izan goraka joaten, baina oraindik mugan barruan, eta pentsatzen zuten, gaur pixkat egun txarra pasako du, baina aurrera irtengo gara. Orduan, esan zuen red elektrika, ui, badaezpada zeuden zentral horiek konektatu ikatu ditugu. Deitu egingo diegu. Deitu zitzaien, eta 12:26an, esan zioten, eske guia itzaldu behatzietan. Behatzietan itzaltzeko agindu eman digute, eta berriz martxan hasteako ordubiak izango dira. Orduan, 12:26an eskatu eta ordubietan egin zezaketen. Eta gero, beste nuklear bat, hasi izan baita ere ostilatzen, eta esan duten, gaseskoari deituko diegu. Lagundu dezatela. Eta gasesko esan duten, gu 3 konektatuko gara. Orduan, urrengo egunetan hasi izan jendea kulpa fotovoltaikoari botatzen, beste batzuk esaten, eske nuklear gehiago egon balditz, eske bi hauek, termiko batek eta gasesko batek, behartzen momentuan, esan zuten, ordu terdi ondoren emango zutela erantzuna. Badakigu ordu terdi hori gehiago jadana ilunpean dutela. Hori ere beste akats bat izan zen. Eta gero, ja gertatzen da, hemen ikusten dezuen, 12:32tik 33ra zentral pilo bat deskonektatzen hasi ziren. Orduan, egun hortan gertatu zitezken guztiak. Ordu erdian zentral txiki asko deskonektatu ziren. Oraindik ez dakite seguru zergatik deskonektatu ziren. Baina gero hemen garrantzitsua izan zen Granadakoa deskonektatu zenean, eta gero ondorenean beste guzti hauek. Orduan, hemen topatzen da arazo bat, berriztagarriek PO negatik, 7 lege honegatik, tentsio kontrol dinamikoa ez daukate. Hori daukate normale, berriztagarriek ez daukate. Eta orduan, erabaki bat hartzen denean, frekuentzia kontrolatzeko horrek kalte egiten du tentsioak. Biak batera ezin dira nahi bezala kontrolatu. Eta egoera horretan zegoen, eguerdi horretan, Espainiko sistema eta Portugalekoa. 32-57an, Granadako transformazio zentro handi batean, plum deskonektatu egin zen, etengailu bat, interruptore bat iriki zen, eta 355 megabatio galdu ziren, eta botanpereak xurgatzen izan tentsioa jeizteko, hori lefan itzuten. Eta, orduan, tentsioa gelditu zen, 218-tik 224. Itozan tentsioa, frekuentzia erori egitzen. Hori Granadan. Azten da, irudi hauek, azten da, maiztasuna frekuentzia erortzen, eta tentsioa igotzen. Gero, 19 segundura, badakozeko beste zentral bat, plunda deskonektatu egintzen 582 megabatio sortzen izena, oso zentral handia. Eta, 320 milisegundu ondoren beste zentral bat ere deskonektatu zen. Eta hor, momentu batean 727 megabatio galdu ziren. Eta horrekin, zentral horiek itzaltzen direnean, ez dago berdintasunik eskatu da kargaren artean eta sortu denaren artean. Arazo handi badaukagu. Joaten hasi zaigu sistema. Eta tentsioa ere igotzen hasten da, eta zerbait egin behar da. Ikusi da, sare elektrikoak ez zeukala arazorik, berriz ere zentral horien barruan gertatu dela zerbait. Eta nola hori gertatzen ari zen, Frantziatik elektrizitatea erosten hasi zen. Guk hemengo zentralak deskonektatu egin zaizkigu Frantziatik erosiko dugu. Hortan hasi ziren, eta gero ja, hau da, Segovian, 0,28 segundutara eoliko bat plum deskonektatu egitzen. Badajo zen, beste fotovoltaiko bat deskonektatu zen. Huelban, eoliko eta fotovoltaiko bat deskonektatu ziren. Kargak hori behar dute potentzia. Eta hasi zaizkigu juten, eta kargak gelditzen dira
kalidade txarreko energiarekin, ze frekuentzia txarra da. Bueno, gero Sevillan transformazio zentro bateko kable bat errezan, Cáceresen beste planta fotovoltaiko bat itzali izan, eta badako zen 220ko beste bat. Bale, osea, 250 milisegundutan, 804 megabatio banko ziren. Eta orduan, sistema ez dago egonkortuta. Eta gero, hor, Frantziareko interkonexio erabili nahi izan duzan, baina ez zan posible hain azkar egiten. Orduan, ikusten da, tentsioa baipa goraka, eta frekuentzia baipa beraka. Orduan, arau batzu daude. Eta frekuentzia gehiegi jaisten denean, Frantzia deskonekatu egiten da. Bestela araño pasako dugu, Europa guztiraino zabalduko genuen bestela gure arazoa. Orduan, une hauetan gertatu zirenak, bietan gertatu ziren. Tensioan eta frekuentzian edo maiztasunean. Orain arte, Europan dagoen esperientzia maiztasun arazoak izan dira. Eta horretarako badaude horako liburuetan gordetzen diren gertakari berezi batzuk oso ondo konpondu zituelako egoeraiek. Baina, egoera oso ezberdina da. Lehenengo aldiz, tentsioa desmadratu zuten. Eta orduan, ez zegoen hainbeste jakituria eta hori begiratzen ari zaizkio orain, zer egingo dugun kasu horietan. Tentsioa, Segoviako fotovoltaikoa deskonektatu zenetik, ja oso larri gelditu zen. Eta efekto kaskala egin zuen. Hau da, zentral batek egoera estropeatzen du, orduan horrek beste eragiten du, bestea deskonektatzen da, bestea, eta azkenean elur bola hundi hori bezala, elkarren ondoren erortzen hasten dira gauza. Sorkuntzaik ez dagolako tentsioa hilo egiten da, sorkuntzaik ez dagolako maiztasuna erori egiten da, eta Frantziatik importazioak egin nahi izan duz diren. Hemen, jendeak esaten du, eske hor, egon baldin bazan nuklearra hori konponduko zu. Nuklearra ez da horretarako. Zentral nuklearrak dira eguneko oinarria egiteko. Baina une horietan ez dute kolaboratzen, ez dago bere teknologia horretarako. Gertatu denara itzalaldi honen ondoren, denak probetxu atera nahi izan dute, konpainia ezberdinek, eta batzuk zan gure honbaginan izango zan, beste honena da kulpa, red elektrikarena da, Iberdrolarena da, eta elkarri kulpa botatzen ari dira, eta ikusten dugu gauza pilo bat gertatu zirela elkarren jarraia. Frekuentzia, badakozeko deskonexiotik handea, nahiko zaila gelditu zen, bat izan zen, une batean da bestean. 23 eta 19 segundutan Frantziatik importazio maksimoa eskatu zen, zerbait konpontzekotan, eta horrekin sinkronizazioa galdu zen. Hori teknikoki da, herrialde hori deskonektatu egin da. Europan gertatu zen 2021 batean, eta Europa bi zatitan banatu zuten, aldi bakoitzak konpontzeko. Hemen zer, hau, deskonektatu egin da. Eta horrela zeudela, gainera, Espainian gaz zentral bat deskonektatu egin zen. Orduan, horiekin kontatzen zen, frekuentzia 49,5 behera ez erortzeko, ze hori da muga oso txarra. Baina, deskonexioa gertatu zen. Orduan, hor, badaude zentral mota ezberdinak deskonektatu egin zirenak. Orduan, hor egiten da deslastre. Hau, behar bada batzuk jakingo ez. Hau da, nik ez da danean nahiko energia denontzat, karga batzuk deskonektatu egin behar dira. Eta batzuen kontratuan jarrita dago, arazoak dauden momentuan niri deskonektatuko zait. Kontratu hori firmatzen dezunean, energia merkexoa da. Baina benetan deskonektatu behar zaizunean, deskonektatu egin zaizu. Eta orduan kargoiek erabili ziren, karga industrialak esaten dira normalean, kontratu ezberdina dauzkate, erabiltzen hasi ziren, bombeoko hidroelektrikoa gelditu egin zian, ez bombeatu momentu honetan, eta horrekin nahi zan, faltazan sorkuntza ez konsumitu gutxienez. Eta azten dira deskonektatzen. 12:23 Marruekos deskonektatzen da, hango seguridadeko
interruptorea egin izan. Hemen Frantziakin segundu batzutan pila bat importatu zen, baina ja Frantziako sistemak ere esan zen, hau 48,46, hau jasan gara, iriki egin zen. Eta hor gelditu zen Espainia eta Portugal, isla bat egin da. Hau da, ez dago konexiorik, bakarrik konpondu behar du. Konpontzeko era zen, kargak kentzen joatea. Bai, gora hortan, nuklear bat deskonektatu. Hau da, red elektrikak da 12. kalamidadea. Nuklear bat deskonektatu zen, ondoren ziklo kombinatuko bat 718 milisegundutara, abiadura guztian dikoa. Beste nuklear bat, 55 milisegundu geroago, beste bi nuklear 70 milisegundu geroago, eta gero ziklo kombinatukoa. Eta horren ja, Frantziak lotura berezi haude deskonektatu egintzon, aiazta. 12, 33 eta 24 segundutan sistema elektriko espainola kolapsatuta zegoen. Eta 3 segundu geroago, 200 kilovoltiotan egon behar zuen sarea kilovoltio batean, baina gutxiago zegoen, 0 da. Ez da 0.0, baina 0 bada. 0 total ditzen zaio. Bale, ja. Galdu da sistema, inok ez daukagu argi. Bale, hau izan da, ze gertatu zen. Oso denbora gutxian, prum, 0-ra joan zitzaigun dena, zentral guztiak falta dira, eta kargak kendu behar dira. Ez zegoen zer egiterik, eta denok ilunpean egiterik. Gusten duzu, 5 segundutan, 15 gigabatio galdu ziren Espainia. Bale, orduan, hauek guztiak horrela kontatuta, itzalaldiaren jatorria ez da bakarra. Baizik eta faktore ezberdin asko gertatu ziren. Eta arazoa izan zen tensioa, kasu honetan, liburuetan azalduko da, eta konponbideak ere bai. Tensioa regulatzeko, zentral gutxiri zeudelako, badaezpadako horiek. Orduan, kulpa hori red elektrikari ematen dio gobernuak. Gero, ohiko sorkuntza instalazioak, beti esaten dutena horiek bai seguruak, horiek momentu batutan ez zuten ondo funtzionatu. Eta gero, beste sorgailu batzuk, beharretzenean deskonektatu egin ziren, hori konpainia elektrikoen akatsa da. Orduan, denentzako dago gertatu zenaren parte bat. Ezoiko gertakizun bada, historikoa da, normalki orain arte frekuentziaren falloak izaten ziren, da lehenengo aldiz, tentsioekin etorri ziren. Badago beste informe bat, beste txosten bat, hau dute konpainia elektrikoek, AELek da, Iberdrola, Endesa eta guzti horiek batera osatzen duten konpainia. Eta horiek, beste unibertsitate batzui txostena agindu diete egiteko baita ere, bai? Eta hori dago konparatuta, adibidez. En años anteriores, estatuak ez zuen aztertu, red elektrikak ere ez, eta hauek esaten dute bai. Azkenen urteetan gertatu dira tentsio aldaketak. Aurreko egunetan, estatuak esaten du bai, garrantzitsua izan zen, red elektrikak esaten du, ez da bestelako, eta netzen dute bai, eta konparatu dute, bakoitzak, txosten bakoitzak zer esaten dut. Txosten honek, hauen aldeko gauzak esaten ditu. Txosten ezberdina daude, eta azkenean kulpen kontuaretik ez dago garbi. Zer gertatu zarena, hori da. Argia joaten denean, orain berriz hori montatu egin behar da. Espainia guztia itzalduta dago. Nola egiten da hori? Horretarako ere badago beste prozedura bat. Hori guztiak beti araututa daude. Egin behar dira islas elektrikaz deitzen dena, energia uharteak. Orduan, Frantziako konexioa aprobetxatu zen, hau da Hernanitik, eta Marruekosetik. Eta zentral hidroelektrikoak erabili. Orduan, zukartzen duzu konexio bat, horreaino badaukazu mundikan hasi, eta hor jartzen duzu zentral txiki bat martxan. Eta jartzen duzu karga txiki bat. Eta biak berdintzen direnean, zaten ez, main pixkat zentrala handituko dut, eta karga pixkat handituko dut. Hau, azkar egiten badugu, brrrun berriro zerora goaz, oso kontuz egin behar da, zentrala, karga. Beste eskualde batetan, berdin egiten ari dira, zentrala, karga, eta ondo daudenean,
uarte hori danak berriz konektatuko dira tentsio altuan eta ja funtzionatu egingo du, baina kontuz egin beharreko da. Bale? Hori da, era normala egitekoa. Orduan, berez, egun batetan rekuperatu zen. Eta hau, atzerritikan zoriondu egin dute. Texasen hau gertatu zenean, 3 egunetan argiri gabe gelditu omen ziren. Orduan, ze azkar lortu zen hemen berriro martxan jartzea, hori, esan nahi du, teknologikoki badagoela oinarri on bat. Nola izan zen konexioa? Lehenengo Hernani konektatu zen. Gero Marruekos eta gero Katalunia, biketik. Hortan, irratitik deitu zidaten. Ze aste horretan, nire izen eman nuen unibertsitatean esanez, jendea jakin nahi bat dut deitu dezala, zoramenduko aste bat eman zidaten. Radio Nacional, ¿cómo es posible que el País Vasco y Cataluña se conectan antes que Madrid? Porque las conexiones se hacen en la frontera. La SER. ¿Cómo es posible que en el País Vasco y en Cataluña tienen electricidad y en Madrid, que está el gobierno, no? Va a haber diñas también. Es que hortik abiatu zen. Eta gero baita ere egin zan, hidraulikoak, Duero ibaia da. Hidraulikoak banan martxan hasi. Zentral batzuk badaude, martxan jartzeko errezagoak direnak teknologiagatik. Eta hori da hidraulikoak. Orduan, hasi zan, hortik martxan jartzen, eta pixkana. Hemen, zentral nuklear handi badago, lehendabizi bere hidraulikoa ondokoa martxan jarri zen, eta horren apoioarekin nukleara piztu zen. Nuklearak ez dira bakarrik pizten, behar dute hidrauliko bat ondoan. Eta 3 egun tardatu zuen gero, hori guztia horrela eginda, pixkanaka, hemen oso gertu, mugatik oso gertu gaudelako, beste herrialde batzutan, beste zonalde batzutan, hurrengo goizterako edo elektrizitatea ja egin izan. Orduan, hau guztia da, zer gertatu zen, nolabait, teknologietan eta elektrizitatean. Eta orain, zer egin da? Pizkatean dut, Zer egin da, eta orain gehiago zer egin behar dugu. Orduan, hurrengo egunetan zer gertatu zen? Red Eléctricak egin duen lehenengo gauza izan da operación reforzada. Hau da, badaezpadako zentral gehiago ditu egunero. Zer gertatzen bada. Orduan, badaezpadako zentral horiek teknologia konbentzionala dira. Gaza, batez ere. Orduan, gazeko enpresak oso gustora daude. Ze badaezpada egoteagatik ordu gehiagotan pagatzen ari zaizkio. Eta, klaro, gure fakturetan zaten dela, hiritarrak ez dugu euro bat edo beste iarreko, baina kobratzen ari dira momentu honetan gehiago. Klaro, horrek, kontsoi bat ematen dio Red Eléctricari, baina diru gehiago dituke. Eta bitartean, la Comisión Nacional del Mercado y la Competencia, hau dala legeak berritzen dituena, korrika eta presaka legeak berritzen hasi zen. Pixka bat astuta zeuzkan lege horiek berritzen hasi zen. Orduan, aldatu zen lehenengoa ekainean izan zen tensio kontrolako lege famoso hau. Lege hori 2000 urtetik aldatu gabe zegoen. 2008an Red Eléctricak esan zion, hori ondo jarri behar dugu, ze berriztagarria asko daukagu. Berriztagarria dauden baldintzetan ez dute nahiko laguntzen, eta hori aldatu egin behar dugu. Korrika eta presaka egin zuten alakoatean eta ekainean ja bazegoen prestatuta. Hor, tensioa kontrolatzen laguntzeagatik nola pagatuko den aldatu egin da. Eta lagundu behar duenean ez laguntzeagatik isunak egongo dira. Ze aurreko legean laguntzen ez zuen ari ez zen zerretatzen. Hori, konbentzionaletan ari ez, Orduan, ez zegoen multarik, horrela ez zegoen. Eta faltatu izan da baita ere, hor, inspekzioa. Zer gertatzen ari izan zentral horiekin inspekzioa faliatu egin du. Orduan, kulpa bat, CNMC-eri ematen zaio, ez duelako ondo inspekzionatu, ez duelako ondo gainbegiratu, zentralak nola lanean ari ziren. Gutxi gora bera ondo zeginen sistema eta horretxe. Eta gero,
red elektrika gauza batzuk aldatu egin beharko ditu bere kontrolatzeko modu hortan. Sorgailu berriztagarriei eskatuko zaie kontrolean parte hartzeko. Hori posible da, ikertuta dago eta gai dira egiteko. Zentral horiek batzuk gauza berriak erosi beharko dituzte bere barruan, nolabait teknologikoki gauza berriak jarri beharko dizkiote, hori berean esatute udaberrirako. Uztailean esan zuten, udaberrirako egingo dugu, lehenago ezin dugu. Hori, sorgailu berriztagarriek oain ezin zuten udaberrirako edo prest egon beharko dute. Eta bitartean red elektrika jarraitzen du restricciones técnicas de seguridad aplikatzen badezka. Zer esaten da? Zer esaten dute aditu eta zer esaten dute Europan? Portugalen tensio kontrol hori bazetu atera ja 2020. Espainian, 2020 eta 2024 tartean, 2.225 milioi euro pagatu zirela, hori beste zentralak, berriztagarriak ez ziren zentralak egiten egoteagatik. Kobratu egin zuten. Ez zeukan zigorrik ez bazuten egiten. Eta guain, CNMC esan duenak, guain zigorra jartzen hasiko da, egiten ez zutenean. Eta gero, bai gobernukoak, bai red elektrikak eta bai Europako txostenek esan dute, zenbait zentralek ez zutela ondo funtzionatu egunak. Kulpak denentzako banatuta geritu. Orduan, CNMC beste gauza batzuk ere aldatu ditu, ez tensioa bakarrik. Adibidez, egunero kalkulua nola egiten da eta bi ze zentralek sortuko duten, hori ja aldatu du. Energia gordetzeko sistemak sarera ze kondiziotan konektatuko diren, hori ere aldatu da. Komunikazioa nola izango den ere bai. Eta kobroak, ordainketak eta guzti horiek ere, legean ja aldatu ditu. Gobernuko talde horrek, aditu talde horrek, txostenak esan zuen, zer gertatu zen, eta baita ere idatzita utzi du zer egin behar da. Egin behar da garraio sarean tensio kontrol dinamikoa, hau da, berriztagarriek hasi behar dute kontrolatzen beste bezala. Potentzia elektronika potentzia ditzen dioguna berria jarri behar zaie, zentral batzuei, ikertuta dago, dirua izango da, baina posible da. Konpensadore sinkrono gehiago jarri behar dira, zentral nota berezibatzen dira. Red elektrikak erabiltzen dituen tentsio kontrolerako sareak hobetu behar dira, da, banatze sarea, gure inguruko hirietako eta auzoetako sare hori berritu beharra badago, eta datuen neurriak gordetzeko puntuak ere hobetu eta gehitu egin behar dira Espainia guztian. Nik uste Euskal Herrian asko dauzkagula beste lurralde batzuetan igual gutxiago, informazio gehiago behar du red elektrikak une bakoitzean. Karo, nola aldatzen diran lege hauek? Bi daude. Bat da premiazko modua, presazkoa, eta orduan gobernuak egin zuen real dekreto bat, eta gero diputatuen kongresuak onartu behar zuen 30. Eta beste da mantsoagoa, red elektrikak edo gobernuak esaten du aldatu behar da, konsulta bat edikitzen da, CNMC azten da agente diferentekin aldeko eta kontrako iritzia jasotzen, eta gero ja erabaki batatzen du CNMC. Hau zan, 4 urte tardatu zuena batei galdetu eta bestei galdetu eta bestei galdetu, eta oraindik hori da, horregatik prozesu horregatik izan zen. Eta gero ja esartzen denean, dute, egun honetarako denek bete behar dute, eta gero supervisio bat egin behar. Bi eraue daude, eta hor, gobernuak ekainaren 24an real dekreto lege bat atera zuen. Eta esan zuen, lege bat egingo dugu, hau berriz ez gertatzeko. Eta bete beharrak banatuko ditu. CNMC gehiago ikuskatu behar du, supervisio gehiago egin behar du. Red elektrika beste erabatera antolatu behar ditu gauza batzuk. Zentralek neurri hauek hartu behar dituzte. Energia gordetzeko metaketarako gauza gehiago egin behar da, eta elektrifikazioa bultzatu behar da. Eta denok oso gustora gauden, gobernuako bezan dut, aldaketa hauek gertatzen dira. Baina hori, diputatuen kongresutik pasa behar da.
Legeak gala diolako, konstituzioak gala diolako. Eta, ara faltzan, PP eta Vox, eta Podemos, eta Junts, eta BNG-ak, esan zuten ez ez. Lege hori, ez zala. Batzuk arazo bategatik, eta beste arazoegatik, baina ez zan aurrera atera. Bueno, jende guztiak asko guztezun baietz. Vale? Ez zan aurrera atera. Horren zer egingo dugu. Ba, gobernuak beste errege dekretua montatu zuen, era mantxoan aldaketa horiek egiteko. Vale? Orduan, automatiko izan zana, azkenean, uztailaren 28-tik azaroaren 5-era tardatu da lege hori onartzen. Bai? Ba, agente guztiek entzun, pega guztiak entzun, ikusi ze zailtasun egongo diren, eta azaroaren 5. Bitartean, honek esaten dituen gauzak lehenengo legearen neko antzekoak dira. Pixka bat gauza batzuk aldatu dituzte, baina orokorrean neko antzekoak. Bat, agindu du, CNMC 3 hilabetero superbisatu dituen zentralen txosten bat atera behar duela. CNMC esaten du, 3 hilabetero txosten bat Espainia guztikoa gutxixiokin ere neko izango da. Legeak esaten du, 3 hilabetero atera behar duela. Eta plan bat egin behar duela, ikuskapena egiteko, zentral ezberdinak nola dauden. Eta plan hori, 3 urteko plana izan behar duela, eta 3 urtero berritu egin behar duela. Red Elektrikari esan dio, bere txostenak azkar bidali behar dizkiola, CNMC-ri eta ministerioari, eta proposamenak egin gauzak gaizki ikusten ditunean, eta ez konformatu gauzak gaizki ikusten baldin baditu. Eta, gero, proposetan neurriak 6 hilabete baino lehen onartu behar direla, ezin dela urteak egon, gauzak egokiak. Hori, gordetzeko, biltegiratzeko premiazko neurriak hartzen dira, eta banatze sarean berritu egin behar dela eta zabaldu egin behar dela. Hau, mugatuta zegoen, Rajoyren garaian, zenbat diru inbertitu ziteken banatze sareetan legean tope batzuk jarreta zeuden. Tope horiek aldatu egin behar dela. Bueno, zer egin du bitartean Red Elektrika? Legearekin bagabiltza, baina gure sistemak funtzionatu egin behar du, eta ezin da egon gauzak noiz gertatuko denen zaila. Red Elektrikak erabaki du potentzia igotzeko eta potentzia jaisteko maldak mantzotu egin behar diala. Eta orduan bidali ditu aginduak kontrol zentru txiki guztietara, baina batez ere berriztagarria izan ez, zuek azkarregi aldatzen dezu, eta mantxoak aldatu behar dezu. 2 minuturo aldatu beharrean, ordu laurden tardatu behar dezu aldatzen, zer bestela gehiegi aldatzen dezu ez sistema. Hau, frekuentzia falloan daudeneko mentalidade da. Baina hau ez da nahikoa tensio falloa gertatuko direnerako. Baina, denok esaten du, hau beti horrela egin izan da. Eta askotan, lehengoko esperientzia eta lehengoko itura gorenik pixua daukate. Arazo berriak sortzen direnean, konponbide berriak azaldu behar dira. Referentzikak horrela jarraitzen du. Eta gainera eskatu zion CNMC-ri prozedura hauek aldatzeko. Eta baita 7 lau ere, eta CNMC esan zuen hauek pixka bat aldatuko ditugu, baina 7 lau famoso hau hori ez dugu aldatuko. Zentralak pixkana, modernizatu egin behar dute, edo osatu egin behar dute bere fotovoltaikoa eta eolikoen elektronika, eta iritsi egin behar dute, hori egitera. Eta, orduan, berehala egin behar dira. Gero, 2 prorroga eskatu ditu Red Elektrika, eta eman zaizkio azaroan eman zitzaion bat, eta aginduan bestean eman zitzaion, oraindik gauza batzuk egiteko. Prorroga onartu dira, eta Red Elektrika nahi du betirako izatea, CNMC momentuz ez dizkio betirako aldaketa horiek eman. Eta egin dira, denak, pixkat bere aldera tiratu nahi. Horrekin nire iritzia, ja bukatu dut. Zer esaten duten adituen, nik irakurri dudanaren arabera eta ikusi dudanaren arabera, Red Elektrikak esan dituen gauza horiek, maldak mantxotzea eta horiek, dira betiko erako funtzionamentuak. Arazoa dago Espainian, zentrala mundi hauek egin dezatela. Horrek balio du frekuentziarako, baina tensioaren arazoa lekuko arazoa da. Orduan, badago zen arazoa baldin badago, Galiziko zentralek ez dute ondo egingo hori. Eta orduan da, konfunditzea zer dan gertukoa eta zer dan tensioak dauzkan arazoa. Gero,
mantxotu egin behar dezue, bata, esatea, iparraldeko zentralak ibiliko ditugu, horrek ez du nahiko balio. Mantxotu egin behar dezue, horrek ez du tensiorako balio. Eta gainera, usten gaitu betiko zentral horien era funtzionatzen. Eta kostu handitu egin du, eta badezpadakoak behitu dituzte, eta gainera, nola horrela funtzionatzen duen modernizazioa gelditzen ari da. Hori, ikerkuntza jende desberdinak aztertuta dauzkagu, arlo ezberdinak. Hori, onartuta dago, eta demostratuta dago balio dutela, baina horiek jartzen hasi behar da. Eta zenbait neurrikin hori gelditzen ari da. Orduan, zein da etorkizuna? Etorkizuna dira sare adimendunak, redes inteligentes de electricidad, ditzen zaiena. Lortu behar dugu, sistemako zerbitzuak, hori badaezpada daudenak, tentsio kontrolan laguntzen dutenak, maiztasunan laguntzen dutenak, horiek mentalidade iritu batekin begiratu behar dugu, ez? Beti horra egin da eta oso segurua zelako horrela jarraituko dugu. Mentalidade hori aldatu egin behar da, pixkanak. Reforming derrigortzea. Hau da, elektronika modu bat, ikusita daguna balio dula, eta edukin behar dutenak zentral gehienek, gure iritzira. Azpiegitura banatuetan inbertsioak egin behar dira. Jarri behar dira, zenbait korapilo, nodos, elektrikazitzaziona, hor jarri behar dira biltegiraz metaketak, bateriak edo sistema modernoak energia gordetzeko eta kontrolatzeko. Fax hauek ere horrekoa dira. Respaldoko zentralak ez dira izan behar handiak eta urrutik. Gertukoak ere potentziatu egin behar dira. Gero, behargarritasun osoa, hau da, maila ezberdinetan tensioa bigilatzeko gaitasuna eduki behar du sareak. Gero eta gehiago gure etxeak eta gure polideportiboak eta badaukate fotovoltaikoak. Eta horrek, une bakoitzean zenbat sortzen dut ondo jakin behar dute goiko zentraletan. Hain daude banatuta, pixkoa zaila dela. Zentrala handiak zenbat sortzen duten jakitea erresago da. Baina horretari itxi behar da, badago teknologia. Eta gero, koordinazio adimenduna. Hau da, algoritmo batzu behar ditugu gauza gertatzen direnean, nahiko inteligenteak direnak, azkar erantzuteko. Eta horretarako, jende asko ari da ikerketan, eta gauza asko presa daude. Eta hori da, aurkezpena. Bai. Bueno, mila esker, oso aberatsak eta ez zigarria, nik bat ere ez dakiten gai batetan. Jakineko nuke Goiener badakite kooperatiba bada oso kerrezpanako energia berriztagarriak kudeatzen duen bat. Zehazki ze paper egiten du? Hemen dago, merkaturatzailea da. Goienerrek ez du sortzen, ez du konsumitzen, egiten du erosi eta saldu. Gertatzen dena merkaturatzaile hauek batzuk erosten dute zentral berriztagarrietan gehiago, edo bermatzen dizute zertifikado bakate guk saltzen duguna berriztagarriera, eta beste zentral batzuk gutxiago. Fakturaren atzean etortzen da origen dela elektrizidad, inoiz buelta ematen baldin badezu 3. horrian edo 4. horrian, etxeak honakoan behiratu, hor jartzen du origen dela elektrizidad. Orduan, enpresa hauek sortu ziren liberalizatu zenean, eta ez dute sortzen da ez dute konsumitzen, saldu egiten du. Gertatzen dena da, zentral enpresa horiek gero beraien irabazia erabili dezakete era ezberdinetan. Eta ni batek Goienerrek adibidez eduki dula bulego bat familia zaurgarrientzat. Hau da, elektrizitatea pagatu ezin duten familiek zer egin neguan edo aholkuak emateko. Edo baita ere beste proiektu bat eduki du, zentral hidroelektriko txikiak gure ibaietan zentral pilo bat zegoen. Fijatzen bazeak, 1930ko hamarkadan esan zen, hori oso zaharkitua da.
Jungo gara zentral handietara. Eta txiki horiek itzali egin ziren. Orduan, azterketa bat egin du adibidez, txiki horietatik 3 edo horrela berriztatzen, konpondu eta martxan jartzen dituzten. Horretarako, zentrala ematen du badagola, baina ura ekartzeko kanalak gorde diren edo ez ikusi behar da. Zenendian kanal horiek desmontatu eta puskatu behar ditu, ura ez dago gau. Orduan, azterketa egin dutela, bat horretarako erabiltzen. Liberalizatu zenean, esaten zen, elektrizitatea izugarri merkatuko zala, denok aukera izango genukelako, eta sorgailu berri asko sartu ziren merkatuan, eta merkaturatzaile enpresa ezberdinak ere. Denborarekin, krisi ezberdinekin horrela, merkaturatzaile batzuk sufritzen ari dira. Batzuk itxi ere dira, ezin zuten negozioan jarraitu. Beste batzuk aguantatzen dute, eta batzuk dira gehiago berriztagarri aldetik jotzen dutena, eta beste batzuk betikoak. Iberdrolak ere badauka berea, Endesak ere badauka berea, gaz naturalek ere badauka berea, naturdik ere badauka berea, bakoitzak aukeratzen dugu, zenekin egin dugu gure kontratu. Ez hemen arlo asko daude, elektrizitatean azkenean ekonomikoki eta teknikoki eta ikerkuntzan ere bai guretzako asko ekarri du. Bueno, ni goierneko konsumitzailea naiz, eta benetan, hemen Euskal Herrian kokatutako enpresa bada, eta etengabe lanian ari da, eta komunikazio handia dauka bere klienteekin, gauzak esateko, esplikatzeko, eta hori da. Ez dakitena da, konparaketan presioan hobeto azartzean edo ez, baina Euskal Herrikoa da bintzat, eta konfidantza margen hori eman da, Iberdrolarekin da pixkan eskatuta, ni aldatu nintzen, eta komunikazio hori behintzat, zieroentzako badauka, handia baina. Komunikazio denek legez dakatek uki behar da, baina batzutan ere esago da eta ez da nazailago da komunikazio. Beste norbait? Neurriak hartu behar dianak, oso ondo esplikatu duzu, baina batzuk dira teknologikoak, pixka bat tentzioa eta ferrutzia eta kontrolatzeko. Hortik ematen dure epia motza hori ezaketena ez. Martxan jartzeko nahi izan. Sare elektrikoa berritzea o zabaltzea hori ematen du zailago. Nola ikusten duzu epiak neurri horiek pertsakatzeko? Plangintza elektrikoak egiten dira. Eta normalen plangintza elektriko horiek joan amarrentzerako dira. Eta barruan, esaten da, garraio sarea bat aldatzen joateko, arazo handienetako bada, sare berri bat lortu behar degula, lehenakoa itzali gabe. Ez da posible esatea, itzaliko dugu eta beste. Martxan jarraitu, kalitatea eman ez da, segurtasuna eman ez da, gainera berritu egiten dugu. Garraio sareak berritzeko, denbora gehiago behar da, eta neko saturatuta daude. Orduan, hor, esaten da adibidez, gertuko sorkuntza baldin badaukagu, ez dugu saretik ekarri behar da, sareak pixka bat lasaitz alibiatu egiko dela. Hori ere, aukera bada, ez da? Epeak oso ezberdinak dira. Eta, zentral bat txikia konektatzea azkar egiten da, baina linea berriak egitea mantxoago dekoa. Eta hor, horrela egin beharko dugu. Lortu beharko da, abiadura sartzea. Baina hor gero negoziazio handia daude. Negoziazio handia daude, zenbatetan egingo den. Adibidez, daukat lagun bat, nantze sareko enpresa batean lan egiten du, esaten du. Bai, ez dugu, berritu nahi dugu, sarea, ez digute usten. Berritu nahi duzu sarea, berritu beste presio bat kobratuta etorkizunean ere. Hor, negoziazio asko dago. Eta hor azkenean, ekonomia sartzen da eta politika ere sartzen da. Nola ikusten dugun, sare batek nolako izan behar duen ere, azkenean erabaki politikoak ere sartzen dira, eta komplikatu da dena batera sartzen dela. Jendeak esaten du zaharrek, hontan ingenierioek agintzen denean, dana hobeto jotezan. Baina ekonomia sartzen da eta politika ere sartzen da, eta komplikatu da. Ez da gira, erantzun dizuet. Denborak oso ezberdinak dira, sare bat. Mendian,
Guri zarautzen esango balute, pagotongoan linea berri bat eta torre berria jarri behar dituztela, elitzak esango izango. Ereak ere horregatik ere luzatzen dira, ez dugulako nahi gure mendietan. Bai, aldaneko mendian jarri bat eta zarean indartu eta aldana konformea gaude baina. Hor, arazo biak esatzen dira zareak betetzeko ere. Bai, hemen bizi gara bi ordutegiarekin, ez, udakoa eta negukoa. Hori, urtero esaten dute aldatuko dela, eta ez aldatzen, baina egun batean aldatzen baldin bada eta ordutegi bakarrak baldin badaukagu urte osoan, horrek eragina izango luke bai sisteman eta bestaldetik eragina izango luke gure fakturetan. Aurreikusita dago nola aldatuko zen. Horren ez eskura fakturari, baina presioa jartzeko orduan berdin egingo da. Ordu laburrenero deituko dira. Eragina izango du behar gure bizitza moduan. Ze gure konsumoa, diko parranderoa dira, berandu arte kalean ibiltzea gustatzen zaigu. Gustatzen zaigu berandu arte kalean ibiltzea, eta hau, berandu egiten dugu. Azkarri nuntzen badu, hau mugitu egoa. Baina moituko da segurazko beste nazio batzuk bezala. Orduan, eguzkia beranduago edukitzeak, fotovoltaikoak ordu horietara sortzen du. Ez da erresa jendearen konsumo ohiturak aldatzea. Orduan, ordu aldatuta ere, nik ez dakizten bat aldabestuko da, ez dauka momentu enten horrek txostenikan. Baina, nik ez dut ikusten hainbeste aldaketa izango dugu. Eta gainera, hasieran bintzat gertatuko zaigu berandu arte egon nahi dugula kalean eta ilundu baldin badu konsumitu egingo dugula gehiago. Kultura eta gatzea zaila da. Hemen esan detenean, konsumitzaileak beti pasiboak izan gara, hau da, gu nahi dugu elektrizitatea eta gure bizitza ez dugu aldatzen. Eta hor, kontrolaren barruan, badago beste arlo bat konsumitzaileen kontrola nola aldatu. Hori askotan egiten da sarituta. Zuk gauean konsumitzen badezu, merkeago izango da. Ohiturak aldatu nahi direlako. Baina ez dela gure ohiturak aldatzea oso zaila da. Eta esaten du, fakturako euro bat gora bera, ni betiko eran bizin ere. Konsumitzaileen ohiturak aldatzea ere oso zaila da. Igual enpresa handiek kalkuluak egin aldatzen dituzte. Baina gu konsumitzaile gehiengoak ez ditugu aldatu nahi izaten. Eta orduan ez da inerresa. Baina hor badago beste arlo bat ere, kontrola konsumitzailean. Eskerrik asko, esplikazioen batikan. Ni pizkat igual galdu naiz, porque ez dakit zer hortaz. Baina, nire galdera da praktikoa. Gero eta gehiago dago jentea etxean elektrizitatea konsumitzeko begiratzen duela orduero zenbat kosto duen, ezta? Nire galdera dira. Alde batetik, hori begiratuta egunero eragina du gero fakturan eta denok egiten bagenuke holakoa, eragina edukiko luke sistema osoan? Egin nahi gana da, hemengo piko hauek onuntze jarri. Ze, karo, zenbat eta lauago dan, erresago da kontrola egitea. Zuk ez dituzu ukidu hemen, zentral guztiak topera hemen itzalduta batzuk. Alba litzake hau guztia pixkat atxatatzean, hobeto litzateke. Eta orduan egiten dena da fakturetan esan, hemen garesti ordaintzen dezu, hemen merke ordaintzen dezu, pasazaitezu. Hori bilatzen da. Eta adibidez, kotxe elektrikoa gauez konektatzearekin ere hori bilatzen da. Hau da, konsumoa onuntza pasan nahi dira. Eta hori denok egingo bagenuke, lortuko litzake. Baina pertsonak zailak dira ohiturak aldatzeko. Eta energi berriztagarri horiek herriari zabaltzia eta noleko zedezu inoiz etorriko da, ze, klaro, hemen posketa ekonomiko handia dago, baina eguzkia danona da, eta sistema individualak zenbait etxetan lortzen da, barrakako etxetan, baina gure pisutan da, ez da horren erresa. Eta hor, kakoa dago, azken finean, dirua danontzako da. Hori egiteko legeak aldatu egin dira. Legeak hasieran ez zuten uzten bakoitzak bere etxean konektatzea. Gero utzi zuten konektatzea, baina sarera konektatu gabe.
Osea, zuk zuretikan borda bat balitz bezala zure fotovoltaikoa kontsumitzen duzu, eta jazta. Eta legeak liberalizazio ekarri zuenean, denoi uzten digu, nahi baldin badeu, gure balkoian edo gure teilatuan fotovoltaikoa jarri, eta hasieran zen, zuk kontsumitzen duzu eta saldutakoa aparte zen. Gaur egunean da, egin daiteke konsumitutakoa eta saldutakoaren kalkuluak egin, eta diferentzia bakarrik horren. Edo diferentzia hori egunero izan beharrean, metatu gaurrengo hilabetean erabili. Hori, segun, hori, merkaturatzaile ezberdinek oferta ezberdinek egiten dituzte. Baina horretarako lege aldatu behar izan da. Ze lehen ez zuten uzten saltzea, orain bai. Gero, momentu bakoitzan elektrizitatea daukan prezioen arabera interesgarriagoa da bat egitea edo beste egitea. Momentu hontan, autokonsumoa hobeto ateratzen da, dena saltzea baino. Ez konsumitu eta sobrak saldu edo sobrak faltadan erosi. Beste gauza bada, lehen ez zuten uzten, familia ezberdinetako etxeetan, fotovoltaiko bat jarri eta elektrikaz edo izena eman daiteke, bale? Eta baita ere posible da, fotovoltaiko baldin bada, ez dakit, badago mentorre handi bat eta nik hangora konektatuko naiz, eta hango fotovoltaikoaren